honek izan duzu ikusten zure burua? Bueno, azkenean beti bezala dauka bere alde positiboa eta bestea, negatiboa, ez positiboa, lurra legorra egongo dela eta jeitxeretako eta hori asko zobe, baina ia da batez ere bihar eguzkia hola jotzen hasten denean, kontuz ibili beharko gea, hori hidratatzen, bustitzen eta segurazki ritmoa igual pizka jaitsiko dela ere. Madriden beroa egiten du, baino hango beroa legorra da, eta hemen nabaritzen dut, ni nago blai, zerretan blai atzotikan, eta orduan, hori asko eran eta kontu pizkaten dut eta jazta. Favoritoa edo, azkenean korrika egin behar da, bukatu egin behar da lasterketa oso gogorra da, eta, egia esan haber entrenatuta nago, gogo asko kimitorri naiz, eta ni saiatuko naiz hor aurrean egotea, baina, gero ikusiko dugu. Beroa engola, ni lesio puntu baten nago eta bedurre horrekin, baina aldetena egin da mini hasten bada, poliki eta izten gen arte. Eta bukatzen badet, pozik, puntu honekin, inseguridade pixka bat dauket, baina, haber nola atatzen da. Poliki eta zaindu. Motza, hori da bildurra, beroa eta hori bien bat uran asunta eta likidea eta zer moduz. Zema denbora, pentsatzea zui bukatzea gutxo gara? Bukatzea. Hori da importantena? Hori da gure helburua. Bukatu eta gure hiru gatoz, talde moduan eta talden erresago edo hobeto bakarka? Nik uste dut errezago, momentu txarra ditugunez, beste bia badare laguntzeko, igual gehiago kaltetzeko. Zure amatea, zenbait gauza, manta teziko bat, ura, bizmetal, pilak, eserbakoak, karruze, txanketa, horako material batzuk nahi eta ez eman behar dituzte. Rebisatzen dugu banan ean denak daukien, gero azken ohar batzuk, bolsak bideak dituzten, horako eramaten ditu bidea, alontzi bat eraman behar dutela, aholku batzuk ura ondo kargatzeko beroa dago eman da, eta beharko dutelako. Eta, ia danak etortzen dienen apresa aukiela eta ez da horretzen. Gutxila dana behar Bai, gutxila txiki die, baina behar dana. El año pasado ya le dimos la vuelta entera a Tenerife corriendo 280 kilómetros y este año quisimos dar un paso más y vamos a recorrer las 7 islas con un kilometraje mínimo de una maratón y luego intentar cuadrarlo para que sea una isla por día para recaudar fondos para la lucha contra el cáncer, a la cual vendemos camisas solidarias que están a un precio de 10 euros en el que el 100% de los beneficios va a ir para la lucha contra el cáncer.